aurrekontuei dagokionez, lehenengoko ideia azpimarratu nahiko genukena da, eta esan behar duguna da, pandemia baten erdian egiten diren lehen aurrekontuak direla, eta beraz ez direla edozein aurrekontu, ez? Koronavirusak sortutako osasun krisiari, edo osasun krisia gainditu gabe gauden honetan, hirugarren olatua hitz egiten ari garen honetan, eta osasun krisi honek kapitalismoa beraren azkartzea eta sakontzea ekarri duen aro baten atarian, ez? Gaudenean aurkezten diren aurrekontuak dira. Langileok aurreko krisiaren ondoriak pairatzen ari garelarik oraindik ere, ez? Egun ditugun gabeziak, denon begibistan dauden honetan, zoritxarrez, orain arteko norabide berean kokatzen diren aurrekontuak dira, eta guretzako hori albiste txarra da langileontzat. Marokoko gobernuak askotan erabiltzen duen hitza auzolanarena da, baina auzolanetik gutxi duten aurrekontuak dira, ohiko estiloan eragile sindikal eta sozialei inolako ekarpenik egiteko aukerarik eskaini gabe egin direlako. Eta innovazioaz hitz egiten dute baita ere, baina zoritxarrez betiko politikak, betiko estiloan eta betikoen mesedetan egiten diren aurrekontuak direla esan behar dugu. Eta guretzako, geroz eta zarkituagoa den eredua mantentzen da horrela. Gobernu baten politika publikoen adierazle izaten dira aurrekontuak eta zerga eredua. Eta EAEko aurrekontu hauetan, EAJak eta PSek osatutako gobernuak neoliberalismoan sakontzeko autuan berretsi dirau da, pribatua lehenetsi eta herritarron beharrak bazterrean utzita. Eta murrizketarik gabeko aurrekontuak direla esaten digute, inorratzean utziko ez dituzten aurrekontuak direla, baina esaten ari garen bezala sakoneko eta egiturazko aldaketarik gabe egiten diren aurrekontuak dira, eta batez ere parez pare ditugun erronka potoloei aurre egiteko inolako ambiziorik gabe. Gure ustez, gehien duena aurrekontu honek propaganda dosi handiak dira. Aletuz nola bait edo aletuz apur bat, aurrekontuenetan ikusi izan duguna, laburki baldin bada ere, gastua 1,5% igo dela adierazi dute, 12.452.000 eurotako aurrekontu proiektua iragarrita. Baina esan behar dugu baita ere, igoera horren 10 euroetatik 8 esoiko partida batera, hau da, COVID-2021ko programari eskaintzen zaio, hau da, partida koiuntural bati eskaintzen zaio, ez? Eta gure ustez, partida koiuntural batekin edo urte honetarako aurreikusita dagoen partida koiuntural batekin soilik ezin zaio aurre egin, sakoneko eta errokoa dena arazo eta egoera bati, ez? Ohiko gastua 125 milioikoa bakarrik izan da igoera, hau da, 1,1% igo da soilik ohiko gastua aurrekontu hauetan. Eta hau esan da ere, azpimarratu nahi dugu, Urkulluren gobernuak ez dituela ez bazterketa ez da pobreziaren aurkako neurriak lehentasun gisa ezarri, ez? 2018an dagoeneko, 2018an, 60.000 herritarrek baldintzak betearre ez zuten babes sisteman sarbiderik, ez zuten aukerarik babes sistemaren prestazioa jasotzeko aukerarik, inolako koberturarik gabe zeuden 2018an, eta egoera sozialak nabarmen okerrera egin duen honetan, larrialdi sozialetarako laguntzaren iazko kopuru berdina proiektatu da, ez? 27,5 milioi. Esan behar dugu, pasaden urtean aurrekontu berdina aurreikusi zela, hau da, 27,5 milioi horiek proiektatu zirela baita ere, eta pandemiaren eraginez 16 milioi gehiago jarri behar izan zirela, ez? Eta gaur, da eguna, non berriz ere proiektzio berdina egiten den lehengo proiektzio berdina, ez?
Eta baita ere, ba, bueno, pues, diru sarra bermatzeko errenta berarena, ba, igoeraz hitz egiten baldin badute ere, ba, pobreziaren langatik bera mantentzen den prestazio bada, 700 eurotan mantentzen duten prestazioa da, ez? Erreforma ate joka dugu honetan, horrela iragarri du gobernuak berak ere, baina ari gara ikusten zein den norabidea, ez? Ba, bai, interpretazio legal eta lanbide erabilita, ba, adibidez, familia monomarentalen aurkako neurriak hartu dituztelako, pues 24 hilabetetik hilabete baino gehiago dituzten emakumeei, ba, ukatuz DBSA jasotzeko aukera edo hau murriztuz, ez? Eta bueno, azkeneko datua edo azken arreta fokua jarri nahi zen diogu osasunari, eta egia da ere ezin dugula bakarrik begiratu oraingo honetara, baizik eta azken hamarkadetan egin izan diren murrizketen norabide berean jarraitzen dutelako aurrekontu proiektu hauek, eta pandemia honek utzi du agerian esnaikoa dela hamarkada oso honetan egin izan den inbertsioa, eta zoritxarrez, ba, horretan sakontzeko asmoa edo norabide berean sakontzeko asmoa du Lakuako gobernuak, ez? 2009-tik 2019-erako tartean 1,7% jaitsi da personako osasungintzarako inbertsioa. 1,7% hamarkada batean, ez? Eta horri ez diote bueltarik ematen. Osasuneko ohiko gastuetan administrazioaren esfortzua jaitsi da bai finantzazio pribatuaren mesedetan. Esfortzu hori jaitsi da 1,75%-tik 1,79%-ra, eta finantzazio pribatua 1,20%-tik 1,24%-ra igo da. Eta lehen esan bezala, partida, esoiko partida bat sortu da, esoiko partida horretan 185,4 milioi euro destinatzen dira edo bideratzen dira osasun materiala eta personalarentzako. Esan dugu gure ustez ez dala nahikoa esoiko partida batekin, horrekin ez dira konpontzen egun begibistako diren arazo, sakoneko arazo horiek, baina gainera diru horrekin ere, inbertsio horrekin ere ez ginateke helduko bai langileak eta bai Europan erreferentzia den barne produktu gordinaren 1,7%-ko inbertsio horretara, ez? Beraz, bizi dugun egoerari erantzuteko, nahikoak ez diren aurrekontu ez hitz egin behar dugu, ez? Hendikak azaldu du, aurrekontuen partidak aztertu ondoren, guk pixkaten hortik ateratzen ditugun datuak edo zeintzuk dien, eta guzti honetatik ondorio politiko nagusi bat ateratzea tokatzen zaigu, ez? Eta ondorio politikoi da EAJ eta PSek osatzen duten gobernua gidoi neoliberala goitik behera betetzen duen aurrekontuak aurrera ateratzeko momentuan dagoela, ez? Gidoi neoliberala goitik behera betetzen duten aurrekontuak direla esaterakoan zertan jartzen dagoen arreta edo zertan oinarritzen garen, ez? Kontutan izatekoa da krisi sakon baten erdian gaudela. 2008ko krisitik gatozela, 2008ko krisitik ona langileen bizitzak okerrera egindula eremu guztietan. 2008ko krisian ondorioak langileok ordaindu ditugula, austeritate politika jarri ziren erdigunean, eta orain krisi honi eman nahi zaion erantzuna, sistema kapitalista hau betiko du nahi dutenen artean, apur bat desberdina izan arren, ondorio berdinetara eramango gaituen erantzun bada, ez? Oraingo honetan, zorpetzearen aldeko apustu bat egin da, baina zorpetzea zerga politika ikutu gabe. Zorpetzea errenta, kapital errentai diru gehiago ordainarazi gabe, eta zorpetzea irabazi enpresarialak ikutu gabe. Eta honek zer esan nahi duen? Zorpetze hau, zerga erreformarik ezean, laister, berandu baino lehen, murrizketa berrietan bilakatuko dela. Beste alde batetik, argi eta garbi ikusten dugu, pandemiak oso agerian utziarren ze beharrezkoa den sistema publiko indartsu bat izatea, osasungintzan, zaintzan eta olako eremuetan, argi eta garbi ez dagoela apusturik zerbitzu publikoak indartzeko, orain arteko privatizazio politikei mugarik jartzeko.
Era berean ere soldatak murrizten eta lan baldintzak prekarizatzen jarraitzeko apustua. Eta baita ere, diru publiko, geroz eta gehiago, esku pribatuetan uzteko apustua. Hau da, pixkat, gidoi neoliberala deitzen dugun hori, ba, gidoi horrek ezartzen dituen ba, nolabait esateko baldintzak edo, ez? Eta hau da, aurrekontuek jarraitzen duten gidoia. Ez dago inolako borondate politikorik, egoerak eskatzen duen eredu berri baterako transizio bati ekiteko. Ez dago inolako borondate politikorik, politika publikoetan norabide aldaketa bat egiteko. Trantsizioari uko egiten zaio, politika publikoen erdigunean pertsonak jartzeari uko egiten zaio, eta hau erabaki politiko bat da. Hau klase politika egitea da. Klase politika azken batean garbi ikusten delako eta garbi dakigulako aurrekontu hauekin desberdintasun sozialak handitzen joango direla. Horretarako, ba, langileen gidoi neoliberal hori betetzen jarraitzeko, langileen aldarrikapenei entzungor egin behar zaie. Langileen aldarrikapenak ez daude agenda politikoaren erdigunean, langileen aldarrikapenak ez daude aurrekontuetan. Pandemia honetan zehar ikusi dugu bizitza sostengatzeko zelan diren beharrezkoak, gehienak emakumezkoek betetako lanak, izan osasun sisteman, izan garbitzaileak, izan zaintzari loturiko lanetan ari direnenak, supermerkatutako langileak eta bar. Ba, langile guzti horiek ez dute behar bezalako aitortzarik jasotzen aurrekontu hauetan. Atzo gizarte zerbitzuetako langileak kalera atera ziren. Ba, bereien aldarrikapenak ez daude jasoak aurrekontu hauetan, bihar osakidetzakoak, gauza bera gertatzen da osakidetzakin ere, eta era berean ere, ba, erabat feminizatuak diren sektore horiek, ba, behar duten aitortza politiko, ekonomiko eta sozialik ez dago. Prekarietatean aritzera kondenatzen dituzte aurrekontu hauek, ez? Baitare, bizitza duin bat izateko beharrezkoa diren ba, zerbitzu publikoen indartze horri ba, uko egiten zaiola. Eta era berean ere, ba, gogoratu behar da, orain dela urtebete egin genduela ba, bizitza duinaren aldeko greba orokor bat, lan pentsio bizi duinak aldarrikatuz greba orokor bat, interpelazio bikoitz batekin, patronalari eta instituzioei, Jaurlaritzari, Nafar gobernuari egin genion bezala, oso eskaera zehatzak beraien eskuduntzen baitan ba, neurri batzuk hartzeko, eta hemen ez dago ez gutxieneko soldatarekin konpromisorik, ez pentsioak osagarritzeko konpromisorik, ez behar sozial gehien duten langile horiei prestazio sozial egokiak emateko inolako neurririk. Eta datuak oso adierazgarriak dira, hendikak esan duen bezala, ez? Era berean ere, ba, bueno, ekonomikoki kaltetuak diren sektore hoiekiko ere ba, uzkur edo ageri da Jaurlaritza hau, hor planteatzen diren neurriak oso motz geratzen direlako, azken batean ba, elite ekonomikoen mesedetan politika egiten ari delako. Entzungor, langileen eta herritarren beharrei, aldiz, belarriak zabal-zabalik patronalaren, Confebasken eskaerak entzuteko. Ez dago auzolanik eragile sindikal eta sozialekin, baino badago auzolana patronalarekin. Auzolana patronalarekin, ba hitzez hitz, patronalak eskatzen duela, betetzen duten aurrekontuak direlako. Patronalak eskatzen du zerga erreformari uko egitea, eta zerga erreformari uko egiten zaio. Patronalak eskatzen du diru publiko gehiago jartzea esku pribatuetan, eta hor bai dagoela partida gehigarri bat aurrekontu hauetan. Kapital transferentzia izenpean, kapital diru partida gehigarri bat jarri dute, inolako baldintzarik, inolako kontrol publikorik gabe patronalaren esku dirua jartzeko. Eta hori da gobernuan nagusitzen den ideologia neoliberala, ez? Azken batean zerbitzu publikoak ahuldu eta gobernuaren interbentzioa ekonomian, ba, diru publikoa jartzera mugatu.
Guzti honekin, ikusita zein den ba, alderdi sistemiko eta patronalaren arteko binomioa, ba, argi eta garbi ikusten duguna da, instituzioetan ez dagoela indar korrelazio nahikoa egoerak eskatzen duen ba, politika publikoen norabide aldaketa horiek borrokatzeko eta gauzatzeko, eta guri ba, eraldaketaren alde, eredu berri baten alde gaudenoi, gelditzen zaiguna dela, ba, kalera ateratzea, langileak antolatzea, langileak aktibatzea, baina era berean ere, eredua berri baten aldeko, eragileon arteko indarrak ba, metatzeko momentua dela. Indarrak metatu eta gure arteko akordioak ba, sustatzeko momentua dela.